irakasleok ez gara egunean ipinita egoten eta ondorioz pentsa dugu zuei galdetutia zelango izin beharko litzateken etorkizuneko arratia behatzei. Zuen ustez, zelan hobetu leiteke ikasketa prozesu espirituan? Nire ustez gaur egundeko guzene ikasgaiak dire bai matematika, hizkuntzak, filosofia, baina garrantzi asko kenuten jaki emoten garrantzi handirik, adibidez feminismoa edo sexologia. Landu beharko zirela ikasgai moduen astero ordu bete minimoa. Osasun mentala landu beharko zala asko, azken baten gaixotasun psikologikoak gera eta egiten dauzen, depresioa eta ansiedade kasuek askoz gehiago handitu indire eta horreri ez jako emoten hainbeste garrantzi edo goztondu egiten dugu. Zelan ikusten duzu zuen ikaskide atzerritarren integrazioa? Zer gehiago egin beharko litzateke? Bueno, nik uste dut beste herrialde batetik datorren pertsona baten egoera lehenengotaen guk atzerritarrak eskarinok ulertu beharko gendule. Gainera, gatza da, integratutea talde baten, ez? Batzutan behar da hori esatea etorri gugez. Ezin dugu etxon etortea gugana. Toleranteagoak izin behar gara. Azken baten beste herrialde batetik datorren pertsona bat beti gauza berazgarri, beste ikuspuntu beteko, beste bizipen batzuk, beste kultura bat. Azkenean horrek gure klasea eta gure ingurue asko aberastuko dago, ez? Zinbat bauru uste notakaz ez da? Azterketak, lana, jarrera, zu, baduzu ideiarik zelan ebalatuak izan gure dozu, Nik uste dut azterketari importantzi larre moten dakeola. Ondo da jakiteko irakasleak benetan gaiean inguruen enteretan garen edo hainbet modu dau jakiteko benetan gaie menperatuten dugun. Nik uste dut presioa oso handi edala azterketan azken baten biok batxillerrean gauza batxillerrean azterketako notari garrantzi oso handi emoten jako. Ez beste eduki batzuri igual eduki praktikoa guari edo etxaki emoten nahin beste garrantzi. Ezki azkenean azterketan danok aldogu haukin egun txarra, ez da ikusten benetan atzean dauen esfortzuek. Azken baten, igual oso egoera gogor bat zetan basauz, azkenean ez tozu emoten zure uneko euna. Buruz ikizten dugunean azkenean ikiziko gu buruz eta azterketa igual aterako gu 10 bat, baina urrumeko gunean astuko jako dana. Eta, hori apurtze tristea da zenbaki pertsona bat baino lehenago izitea, ez? Eskerrik asko hori. Gurutzikatuta daukat arima, bizi moduan Eskola publikoa da, Euskal Herrien diskriminazio barik edozein numeri erakusten dutzena. Gauze, zailtasun asko dauze, aurretik, baliabide falta adibidez, edo ordezkapenak maskariak batez pandemia honetan asko ikusi adibidez. Irakasleen ekimenari esker aurrerantzagoaz. Guk ikasle moduen ikusten dugu hobetutenkoa zela urterik urtera. Eta eskola baliagarri edala gure etorkizuneko prestakuntzarako. Eskola publikoan ikistea gure zen. Mota guztietako jendeagaz elkarbizitzan hastea eta estea. Itxigez asko lortu aldara kontsumituztea gure zinduen. Ikisteko egiraz lortutea, beharritera egokitutea, jantokien dana jatera. Patiatan errespetu egaz jokatutea gure izin zinduen. Eta hori, dan hori, institutuan lortu dugu. Horregaitik, eskerrik asko eskola publiko batera gidatzea gaitik.